Joseba Segurarra zen, Erdiko kalekoa. Seguran jaioa eta hazia. 12 urtekin, Arantzazura juntzan arte, kale hauetan ezia. Hemen gatoz, jakinen izenean, Kepain Beita eta Nineu Lore Agirre, Espainiako gerra osteko basamortuan, ez euskararen berpizkunde bat martxan jarri zutelako bakarrik miragarri, baizik eta berpizkunde horren oinarri ideologikoak erabat berriak eta modernoak izan zirelako. Adibidez, ideia batzuk agian gaur egun oso arruntak zaizkigunak eta hala ere errepikatu beharrekoak ziurrenik. Euskalduna ez dela jaiotzen, egiten dela, euskarak egiten gaituela euskaldun, hizkuntza batua ezinbesteko dela nazio izateko, hizkuntzaren garrantzia herrigintzan eta kulturaren garrantzia hizkuntzaren normalizazioan ezinbesteko direla, oinarri horien gainean iritsi gara gaurko egunera. Eta oraindik ere funtsezkoak zaizkigu. Jakinek dio zure lan guztia digitalizatu duela. Baina zukitanik ondo dakigu lan guztiak ezin direla digitalizatu. Sekretuak ere eraman zenituen. Baina nik ez ditut zabalduko. Arzak omenaldi hauan topian topitxo bat iranda beti bezala, gorte egidak laizter bizitatu behar aldeta. Ez adi horik, bihar etzi lamurarte. Nire bizitza Josebarekin ikasketa izan da. Gizatasun ikasketa intelektuala. Nerurik gabeko langile neka ezina zen bera. Oso argi zituen printzipioak, kontzientzia etikoa, espiritualtasuna, bihotz zabaltasuna, apaltasuna, diskrezioa eta bar.